Moduz, beitu, gaur egin beharko duzue orrialde hau, 169. bai? Lehenengo ariketan, hau da, 3. ariketan, entzungait baduzue, autobusean zain, eta hemen egin beharrekoa da jartzea egia edo gezurra. Adi egon, ze gero galdera bat daukagu laugarrenean, esaten duena, zer deskribatu du mutikoak, bai? Eta hemen jarri beharko duzue, tarara deskribatu du. 5. ariketera goaz, hau bai dela garrantzitsua, hemen, irudi bat daukazue, auto bat da, eta 4 galderaz osatuta dago, bale? Zer da, nik esan dut, ezta, auto bat dela, eta zuek ere badakizue, nolakoa da, zeintzuk diren bere atalak, eta zertarako erabiltzen da. Lehenengo biak, egin bar dituzue, lehenengo paragrafoan, bai? Hemen hasiko zarete esaten zer den. Hau autoa da, punto. Eta gero, deskribatu behar duzue. Amaitzen duzuela esaten nolakoa den, urrengo. Ilarara joaten zarete, adibidez, lehenengo 3 erabili dezakezue zer den eta nolakoa den azaltzeko, gero, 3. hasita beste 3 aukeratzen dituzue eta esaten duzue zeintzuk diren bere atalak, eta azken 3 hauek erabiliko dituzue esateko zertarako erabiltzen diren autoak adibidez. Gogora ezazue garraio bide bat dela, zertarako erabiltzen den, bale? Agur txikos!